Kaixo guztiok eta etorri Toplanen podcast berri bat gaur 2023ko abuztuaren 24 dugu. Gaur izan da bueltako taldeen edo aurkezpena, gaur batean hartzeko 7 abetuko den buelta honen aurkezpena, eta gaurko 570 podcast honetan Espainiako buelta zitzengo dizugu. Eta nirekin ditut, nola ez, solasan aritzeko aldatetik Lander, Gabon Lander. Gabon, egoiz, Gabon, Imanol, Gabon familia guztia. Eta ez datik Imanol, Gabon Imanol. Haupa ekipo, aurkezpena nahiko kutrea, flipatu indet. Nik izan ikusi, horretik. Ordu erdi bakarrik, baina nahikoa izan da. Bai, oso kutrea. Hombre, zari... Tokia paregabea. Tokia paregabea. Periko eta Andres, DJ bat, hola, speaker moduan, bueno, oso kutrea. Baina, bueno, kinila ziteitera torria. Bai. Bueno, aipatzen moduan aurtengo buelta, Lander, hasi horretik esaten genuen, nahiko gogorra iruditzen zaigula. Esaten nuena, Barcelona abiatuko da, hartzateko 7 eta 5 lehen taldeak ekingo diolarik taldeko erlojupeko horri, 15 kilometrotako erlojupeko horri. Beste erlojupeko bat ere bakarka izango dena Valladolid izango, baina 10. etapa izango da, 26 kilometrotakoa, atxeden egunaren ondoren. Eta, bueno, beste etapa Navarreren artean, jakin turmaletara izango dela, Euskalarian izango dugula turra, zehazki irailaren 10ean, Iruña eta Lekunberri arteko etapa horretan, eta, orokorrean, Giru eta bestelako etapa, gora beratsuak Lander aipatzen genuen, nahiko gogorrak, eta, badirudi eskalatzaile begira, sprinterrentzat, zerbait badagoen arre, akasa ez horren beste, eta horren erakusgarri ez dela hainbeste sprinter izango aurtengo buelta honetan, baina, orokorren esaten genuen nahiko buelta gogorra, edo ez dakit, ikuskizuna bintza izango dugula, pentsatzen dugu, datozelako. Eta, ibilidea gogorra delako. Nire ustez, nik ez gogoratzen bueltarik hain gogorra izan dana ibilbide aldetik, ez gogoratzen. Eta 3 asteko itzuliak gogoratzen hasita ere, nik ez da egitez, Gimon diren garaian nola zian 3 asteko itzulia, baina niretzen zaite buelta dela astakeri bat, ibilbide aldetik, ez dut esaten kritika moduan, ez bat ere ibilbidea kritikatzekoa, ez dut kritikarik bururatzen. Besterik gabe, da oso buelta gogorra, eta iruditzen zaite 3 favoritoez haratago diferentziak izango diala abismalak, egundokoak izango diala, eta euskalo 3 lehenengoan artean ere, kontua da, 3 lehenengoak oso zona diala, batez ere jumbokoak, eta aurrekusi genezake, denboraldi guztian zehar izan da bezala, jumboren bakarrizketa bat izango dela, orain bakarrizketa modan daude Euskal Herrian ere, eta esango nuke, jumboke aurten irabazitu 2 itzuli handiak, 2 itzuli handiak ez ezik, beste itzuli txiki asko irabazi ditu, Rogličekin eta Vingegaardekin, eta gustatuko litzaidake egitea, denboraldia amaieran egitea konparatiba bat, baina esango nuke ez dela gertatu inoiz, ez da ere, edo, azkeneko 50 urtetan ez dela gertatu talde batek horren bestea dominatzea bueltak, bai aste batekoak eta bai 2 astekoak. Nik uste datua berez historiko xamarra dela, non baitean txioaren baten letzen nuen, ez dakit noizik ez dela gertatu horrelako talde berak, gaina 2 txirrindularekin izango litzatek, 2 txirrindularekin, 3 itzuli handiak irabaztea. Imanol, ibilbide dagokionez, akaso askotan, aurko edizioetan mintzak kritikatu izan dugu, portu bakarreko etapa horiek, dirudi alde batera geratzen dira, bintzat. Eta muritoak ere. Hau da, Larrau bezalako mendate bat ikustea bueltan oso pozgarria iruditzen zait. Egia da helmugatik urruti ongo dela, Angliru baina mitikoa edo dirudila bueltako formatu hontan, Landerrekin ados, ibilbide oso gogorra, nik ez dut oroitzen horrelako ibilbiderik, eta betikoa beste batzutan igual muritoekin hasten zan, ja lehenengo etapetan, eta aurtengoan 3. etapa ja Andorran.
Bimendate gogorren gainera. Bai. Eta gero hori ez, gero turmaleteko etapa ere oso gogorra da, larraine, ez, euskaraz, larraineko etapa ere oso gogorra da, bai, osea, kateatzen diala mendate asko, eta bueno, honek esan nahi du, eta ja pixkat beste gai batea pasatuz, honek ere esan nahi du, edo esan dezake, horten egongo dira eskapadak, ez, eta, bueno, ja, kinelari begira, interesante izango gala, jagitea zin izango da, Derek Gi, ez, itzuli hontan, ez, giroan horren beste puntu eman zituen etorri da? Ez? Ez dut uste inork horrelako bueltarik egingo duenei, baina, bueno, bada pentsatzekoa hori, ez, eskapadatan zeintzuk izango dian, bueno, klasikoak, zeintzuk ibiliko dian eskapadetan sartuta, eta bizkat hori erreparatu ikusteko, bueno, betiko favorito ez gain, zeintzuk egon daitezken hor zerrendan, ez, gero, hor kontua da baita ere, lehenengo taldeetan, favoritoak eta beste, daudela asko dira talde berekoak, ez? Eta, bueno, adibidez, Boraren kasuan, ez? Daudela Kamna, Igita, Blasov, ez? Edo Uaren kasuan, ez? Daudela Jai Bain, dagoela baita ere, ez? Almeida eta, bueno, hirugarrena, zebatzen nahi izena. Bueno, kontua da hori, ez? Kontua da zaila izango gala, kalkulatzea notu zaitezken, bueno, eskala horretako asko, joatzelako talde handietan, bueno, suporatzekoa, lanera, edo bintzat sekapen horoko bat egitera, ez? Eta horiek ez dira sartzen eskapadatan. Bueno, igual pixkat gehiagiari nahi sartzen, ez, asuntoa, baina, bueno, pixkat hori dago. Eta gero barkatu, gehiagi aipatu ez den gauz bat, adibidez, Jumbo eta Emiratesen arteko lehia hortan, Worldtourreko taldekako garaipena dagoela jokoan. Hau da, printzipioz Jumbo da lider, uziko ranking hontan, baina bi taldeak, kriston deialdiak ekarri dute bueltara, eta pentsa dut hori buruan dutela. Uziko ranking hori irabaztia. Lehen aztu zaita Ayusoren izan abarkatu, Ayuso zen, irugarrena, Emirateseko irugarrena Ayuso zen. Eta gero hori, gero bada egiaztatzekoa da ipatzekoa, Ineosen, ez da egitez, antagonistaren papera, ez, pixka bat egonkortu egin dela, ez, azkeneko urteetako joera. Deklibe agian, baita, ez? Bai, daude Geraint Thomas dago, eta gero egonetik hor Taimenares man, baina, bueno, gero Bernal, baina, ikusten da, ez tala talde bat, aukera erralak dauzkana, ez egiteko, ez, egongo dira, esan ezagun favoritoen bigarren taldean, ez, ies egiten dutenean honek, ikusi berko da, ez, gero, pentsatzete hongo, bigarren taldetxo bat, favoritoen bigarren taldetxo bat, eta hongo dira, Caruso, Aresman, Dan Barbat, ez, holako jendea. Movistarreko. Más, bueno, creo que más es menos. Hor, aipatu nahian, ari da, ez, gaur irakurtzen nian artikulore bat, ez, oraindik ere bizi dagoela, edo ez dela usatu dagoen zurrumurro hori ikukeste eta Ineos bat egingo denarena. Eta hori baiestatzen argudioetako bat erabiltzen ari ziren diodan artikulu horretan zen, egun, gaur, buelta esteradoan honetan, oraindik ere 15 txirrindulari bakarrik dituela baieztatuta Ineosek hurrengo urteari begira. Eta tarten egon daiteke gaurkoan berona ere ez izatea, Movistartik kanpoko dialdea alegia bazidurien erdi itzin da zuela Ineosekin, baina nolabait geratu egin dela. Ez da gidan aurrekontuko histori batatik, edo benetan lanean ari den, edo gutxinez eztabaidatzen ari diren, Espainiako gobernuaren antzera, eztabaidatzen ari diren batekite horren inguruan. Eta horren ondori izan daiteken. Orduan, egoera horretan, ez dakitez, Ineosen, zango nuke, bulegoetako egoerak nola eragin dizeuken, errepideko rendimenduari, baina, horren ari nenen aipatu ez, nola, horrein ere bultaga daile hori. Eta horren arira egoitz, eskainibietako mediku bat, Richard Freeman, 4 urteko zigorra jaso duela. Baina, bueno. Hori, dagoeneko, ez, bi hiru asteko historia, eta hor,
azte maria mamu, horrek ere bere gine izango, eta gueneko ez, bai ezatuako zabadelako ez. Hor dago beste historia ez, Jumbo hori egin lotuta, beste positibo hori ez, Jumboko. Ez dakit dana, ez dakit dakizuen, bai ezatuta dagoen EA, B, A eta B laginen emaitza den, ala lehengoa karrikan den, ez dakit zegoeratan dagoen. Pentsatu lehengoa izango dela, baina nago ziur, ez dakit. Vale. Ezen nola ez, ekaineko lagin batena zen, da orain ateran ez garbi geratu bintzatu ez dut nion irakurri, A o B edo biena zen. Bueno, ez da horrek ere eragit dizeoken Jumbori bere errendimenduan, bueno. Bueno, polita dena txikindola izan da, beti dagoela nola ditere kirol lehia eta horrekin batera paraleloan edo horren azpitik behar bada ez, estoldetako urak bezala, hola beti, betiko thrillerra, ez, de thriller politiko, ez, politiko moduko hori non gauzak gertatzen diren eta ez dakigu inoiz, ez, bat, Mossad, CIA eta hauen historien gisakoa, ez, zeine botadu Progozkinen hegazkina, Mossadek, CIAk, Rusiarrek, eta, ziklismoaren, alde itxusi eta araberea, nobeleskoa eta interesgarria da, ez? Ez dela zineketek hemen izango. Hori esan da, eta klinera pasa horretik azkenengo puntutxo bat, eta lasterketa da bultatzen ari nez, eguraldiarena, badirudi, lehen egunetan, euriare ikus dezakegula. Eta bai hori da ez, eta batez ere, Bartzelonan baldin bada zerbait eroriko dena, ez da, idolojupeko hori berari taldekako hori eragingo dion, gogoan dugu ez, beste piztina arek nola eragin zen Jumbo hori zuzen ere, ez erlojupeko aldan. Ez duzen nahi hori gertatuko di, baina bai nola baita ere pentsa dezakegun arren, eguraldi oso nahi izango dutela, eta bero inkluso izan ditekela, ezagorretako eta hortengo buelta honena, akaso kontrako, alegia, orain dagoen bero esapa horren ondoren, euria ezten baldin bada, lasterketan zehar esan nahi dut, bigarren etapan edo hirugarrenan, horrek ere eragin handia izan dezake maz bezalako txendoren gan, bero horkete daukionez, ez? Alege baki nolan zorua zikintzen joatzen dela, hainbeste denbora pasa dela, ez? Ez dakit nola ikusten zuen, ez dakit eguraldi aldaketa, ustezko, ez dakit egongo da zerbait, ez dakit nada, nik ez da nolako aldaketa izango den, akaso ez da beste munduko ez da izango, edo ez dira ingo lasterketaria, baina, jakin nahi nomai gaina, adibidea esaten, ez, euria izan daitekela hasieran protagonista. Zerbait gertatzen baldin bada, argi dagoena da, deskartatu beharko liratekeela 4. Bat, Mas, bestia Bain, bestia Geraint Thomas, eta bestia Roglic. Bueno, Roglic hor zara. Roglic igual kenduko dugu zer nati. Hiru horiek, behintzat, entzuten egin zareten horiek, ez hartu. Eta hori izan ondoren, pasako gara kinere errepaso egitera, 4 multo ditugu, hortengo bueltako kineroetan, ez baiz, 22 txilura izien aukeratu beharkoak, hauta nagasi multzuan bat aukeratu beharra dugu, hautagaiak, beste hautagaiak igotzaileak azkar aipatzen duen, ez behar bat ez dira hainbeste zundoi azkar aurtengo buelta bat izionetan, eiztariena, espezialistena, esango genezak multzo berezi hau, eta, beste multzoa. Eta, esan dugu moduan, dagoeneko, ez, podcasta izan oso argi duzuena, ez lehen multzo horretan, ez, Jumboko bi protagonistak izan dute gainera birritan, helburua ez dute, bai Vingegaard, bai Roglicek birritan izan dute helburua ez dela norberak irabaztea, baizik eta taldeak lasterketa irabaztea, ikusi beharko da, beraz, nola diren, kontua, Roglicek izango giro irabazi du, Vingegaardek tura, eta orain, ez zeinek egin dezake desepante hori egitekotan, eta, bestaldez, eben epuelez, ez da aurtengo bueltako zunaritzak dirurik ordaindu dion giroakoak ordaindu zion moduan, baina badirudi, hauen aurrean, nahiz da mailan egon baditek ere, zalantza asko sortzen dituela, ikusita ez, giroan zer egin zuen, ustezko ez, egia izango delakoan, COVID positiboaren ondoren, etapa irabazita, erlojoaren kontrako etapa. Por cierto, Geraint Thomasin milisegundoak
tarteko, lider jarri eta etxerako bidea hartu zuen egun hartaz. Orduan, ez dakit, alde honak eta alde txarrak, Imanol Lander, ez dakit, zuek esango zen. Nire ustez, argi dagoena da, zalantza bakarra Benepoel dala, ez, favorituen taldean. Alegia, inkognita dala, ez? Ze, iazko voltera hasi zuen, baina giroa bitan zidu. Eta, bueno, iazko bueltan Roglic ez zegoen bere honenean, eta, bueno, irabazizun, eta, bueno, hori aitortu inbertzaio, Benepoelik. Baina, hiro asteko itzuliak olain modu erresean abandonatzeko gaitasuna, eta gero temperamentua, eta gero buru bero hori daukan norbait beti da oso arriskutsua. Gero egia da, Benepoelek ere beldurra ematen dula dalako astapotro bat. Bazapizti bat. Ez oso hona dalako, eta bueno, beldurra ematen du, baten balin badago kapaza dana, edo susmatzen zaina kapaza dala, mai gainean kopea jotzeko, eta anglirun bera bakarrik guteko, Roglicen eta Vingegaarden horretik bera da, ez? Osea, zaila da, baino gertatu liteke, osea, badakigu, badaukala bera kanketan, badaukala bere motor horretan zerbait, ez, harrigarria egiteko, ez? Orduan, nik uste zalantza bakarra hori dela, lehenengo taldean. Era berean nik esango nuke, pixka txorra dala, porque bai Benepoel, bai Roglic, bai Vingegaardek kriston puntu pieneko dituzte, eta aurtengo turran ere ikusi da, ez? Pogačarrek eta azkenan, eta Vingegaardek empatatu ditute puntotan, praktikamente. Pogačarrek puntotan. Zebra gehiago Vingegaard, baina bai. Bai, orduan... Bueno, gazteunaren puntu gara, tartea baita, Lander, bazter. Hori da. Egia. Baina, azkenean, empate tekniko moduko bat, ez? Troplean ikuste ditu, orduan, bueno, ez da egit, niretzako ez da erabakigarria izango lehendabiziko talde horretan operatzen duguna. Ados. Grabatzen egaren momentu enten Roglic da gehien hautatu dutena. Kuriosoa, ez? Egia da Roglicek idilio bat duela bueltakin. Renkoren zalantza hor dago, Jumboren bicefalia, eta gero zalantza bat, niretzat, bueltomano edo indartxuna, Vingegaard da, turrean ikusi dugulako, baina guaina arte ez ditu bi itzulia handi korritu denboraldi berdinan, orduan, zalantza handiena igual hori izan leke. Baina niretzat, batipat, favoritoa Vingegaard da. Edo Vineko. Zalantza asko, nik esako nukelako Roglicen alde, behar bat prestaketa orokorrean, eta erakutsi dulako eta Burgosen hanka batek eta bilela. Eta ez du, bueno... Hau lasterketa korritu ditu, lauak irabazi, urtean. Eta gero, nik uste Roglicen ibilbidea ere, azkeneko urtetan, nahiko nahasgarri izan daiteke, ez? Pixka bere deklibea ere aipatzen da, baina azke Roglic erorketa batetik zetorren turrean, irabazizion Pogačarrek azkeneko etapan. Hori ere aztuko dugu, irabazizion, ez da? Eta irabazizion, eta ezin zaio ukatu Pogačarri hori, ez, irabazizana, baina aldi berean, azkeneko etapan irabazizion Pogačar batek, eta gero hurrengutan erori egintzan, eta ez dakit, ez? Osea, nik uste oso azkar eskartatu dugula Roglic, eta ez dakit merezi duen. Ze, klaro, aurten lehiatu dituen aste bateko lasteketa guztiak irabazi ditu. Ez zio inork irabazi lasteketarik, tipo, no? Eta, klaro, ez dakit, ez dakit. Niretzako favorito garbi, izan daiteke Vingegaard, ez? Ikusi dugulatik turrean, eta batez ere, 25 kilometroko erlojupeko badagolako, eta Roglic jateko izterako, ez dakit, 50 minutu bat, aterako dio, ez? Segurazki. Kuriosoa, Vingegaard hobea da, erlojuaren kontra, ez da Roglic ezagutu genuen erlojuaren kontrako nazalako. Horrepatu nahiko nuke datu batzuk matearen, ez? Tirreno irabazi zuen, eta Tirrenon 3 etapa. Berenatu zituen. Hain naiz puntuen ikuspegitik aipatzen, Bolta ere irabazi zuen, eta Boltan ere bi etapa irabazi zuen, eta beste 3etan bigarren zuen. Giroa irabazi zuen, nola ez? Etapa garaipen batekin okerrez baldin manaiz, eta Bolta Burgosen kenduta lehen eta
mesortzigarren etapa, esprintean izango zilako, pentsatzen dut, azkar behiran ari, gainontzeko hiru etapak irabazi ditu. Baina, pentsa dezagun, ez? Ebenepul kendu ingo du kuaziotik, kentzea digan, guziko dugu, ez? Akaso igual Ebenepul egaziko dela, baina Ebenepul kendu ezkero, eta zalantza du Juboreki Rogličara bingego, ikusita duen amaiera, espaldi da bintzat bingego azten, ez da egizien bat etapatan bakarrik agiristen dela elmugara, ze nik uste bingego baduela landa, bat, ez? Landa faktore hori mutu txiki batera azkena izaten dela, nik uste bingo hori falta zaiola hor ezain azkena izatea ez. Roglič bada garantia bat, bai errematatzaile oso dela. Eta horrek puntu bat ditu. Bai, horretik esaten honi, Rogliček 3. egin arren, igoetula... Puntu festa. Bai, puntu festa. Horren beste zeinatu erra? Gero kuriosoa da, ze... Binga. Ebenepol ere oso azkarra da, Bai. Pello Bilbao galdetu. Hori da. Bueno, hori, nik ezakit. Ni mototan bi. Nik Roglič hartuko dut. Neko garbi nuen, burgusua ikusita gero. Eta jakin gabe artean, hori egia, bingegar zigur izango zen ala ez, baina neko garbi ikustu Roglič. Ni guztien ez bingegar daulako B batekin. Baita. Bartu. Bueno. Eta Ebenepol ez B batekin daulako? Ez que Ebenepol eta zen ez, fiatzen. Giroan hartu nun, eta txaguntzan. Eta aurreko giroan ere, eta txaguntzan. Hartu eta txaguntzan. Bale, horrengo multzuan, hautagai multzuan pena handiz ez, Lander, Richard Carapaz ez dugu, ez dakit zenbaterainoko kaltea eragin zion Masek lehen Bilboko etapa hartan. Baina ez, Mas badago bueltan eta Carapaz ez, justu multu honetan genuen, esperantza handia gelituan gainera ez, kindela prestatzen izan ginenean, Carapazekin genuen, izan zitekela horri izateko moduko txindulari bat, ez da izango, aldiz, aipatu ditugun UEko bi lider izan ditezkenak, Jau Almeida eta Juan Ayuso, hortaz gara aipatu dugu Ineseko Geraint Tomas, eta hemen jarri dugu, batez ere ez, Borako talde buruza daitekelako, baina egia da, Borak talde sendo bat eramango duela. Bai. Blasov, ez? Blasov jarri dugu lider moduan, nahiz da, hori ez, esan duguna, Buchmann, Kama eta Widebroex izango dituzten, ez? Eta egita. Nik esan duzueke, lehen aipatu di Manolek, ez da, orain mundu mailako, hori ez, garaipen hori dagoela orain txertan, Emirates eta Jumboren artean, eta besterik ez alien bada filosofia horri lotuta, ez? Jakinik aurten gehien da bintzan taldeako jedia da, nik ez dakatu da, didi, gero, nik bidezak... Almeida eta Ayuso biak. Bai, eta gero, zalantza izan daiteke Geraint izan daiteke zalantza, aurten oso ondo abilelako, eta oso tipo fidagarria alako, baina Blasofekin ez dakatu darik, eta harrigarriki, aba dauka. Dudaik ez daukak, ez da hartu behar. Nik Blasofez ez hartuko, eta garbi daukat ez dela hartu behar. Ez zait iruditzen dagoenik hauen mailan. Ados, ni guzti ados. Nik Blasof hartu dut. Berez, izan lehik ezea Ayuso eta Tomas maila gehiago izatea, baina ez dakit. Egia da Burgosen hain ondo ibiltzea, igual seinale txarra dela, kakotxen artean, ikusi behar. Bueno, baina eske Burgosen ondo ibiltzea nire ibiltzen ezerren erakusgarri, ez? Ja. Ez da egit, neilan etzan kapaz izan, Roglič segitzeko. Ja. Eta, pentsa aurten ez da hon, ez? Aipatitu, ez turmale, beste, ez da egitzer. Baina, Geraint Tomas buelta batean ez da egit. Zakit nola etorriko da. Zailago eritzen zait. Motivazio aldetik, diot. Motivazio aldetik. Nahi Blasov iruditzen zait oso tipo lehiakora, eta oso mentalia aldetik oso nahi iruditzen zait. Iruditzen zaitena da, Bora aurten dala talde bat estabilena. Osea, pentsatu dezagun, igita bat adibidez, Euskal Herrian etapa irabazita gero, daramala urte guztia arrastaka. Eta Blasofek ere, ez dauka, duela 2 urte zaukan distira, ez? Eta ez da egit,
aurrean egoteko errestasun hori, eta nahi iruditzen zein Blasovek pixkat atzerak egin duela, eta oso seinale txarra dela hori, ez? Eta ikusten, Blasov, buelta txukuna egiten, baina, bueno, txukuna besterik gabe, eta aldiz, Ayuso bat ikusten ez dakit, ikusten gauza, ederrak egiteko, ez dakit, kapazitatea ez dakit esan daiteke, baina bere gain espektatiba batzu badaude zentzortan, osea, etapa batzuetan hauekin ailegatu, ikusten Ayuso horretarako kapaz, gero lojoaren kontra oson bat egiteko ere. Ausarta bada. Eta Blasov ikusten dagoela, bere gaitasunaren, ez dakit, 180an, 180an, ez dakit. Hor, Geraint Tomasen inguruan Imanol eta Lander esan behin bakarrik izan dela, bueltan, Geraint Tomas, eta hori 2015 izan zela. Bai. Eta nola ez, 79 armatu zuen. Artean Eskai taldea zen, eta baina, egiteko. Nik uste buelta hori irabazizula Fromek. Ez, Aruk. Aruk, pentsa nola bukatu duen. Bai, batak eta besteak. Eskaiko lehena, Mikel Nieves, 8. Bai, Emila hostia. Topa marra esan gizuet, nostalgiko xamarra ez da etelako. Fabio Aruk lehena. Joaquín Rodríguez, 2. Alberto Mazes, 2. Maika, saxo banken. Tinkoff saxo, zela alde hortan. Gari hartan, minutu. Ez, Nairo Quintana, Movistarreko liderra, Chávez 5. izan zen, horikan, Dumoulin 6. Alpecinen, Valverde izan zen, Movistarreko 7. Mikel Nieve, 8. Daniel Moreno, Katusha, beratziak, gogoan dugu ez, Purito eta Dani Moreno bikote hori. Purito eta Zigarrin, bai. Eta Mendes, gamarrearen. Handik aurrera hasi zen Katuxaren ondamendia, borarena. Joder. Bueno, bitzat informazio hori esan. Tomase da dos nagoela. Tomase erakutsi du azkenengo nik uste itzulia hondietan gaitasuna ez, konsistentzien moduko bat, esan dugu ez, erorketen rankinean ere hor lehen postu izaten dela normalean. Esan dugu baita bulegoetako egoera hori, ez ziniozen kasuan, beraz, bueno, ez dakit. Badirudi izan daitekela egokiena, Almeida eta Ayuso hartzea, esango nukenik. Eta horrengo multza honek barkatu. Aipatuko dut, horrengo multza beste autaren multza, 4 diremen hartzeko, nik uste kopuru polita dela aukeratzeko, baina nola baiteko buru uste emateko gai garen ez tropelarekin lag egiten, prestatzen aritzen garenok, aukerazpenai 6 ditu, beraz lana onda ditu, Ares bandugu, Ineoseko bigarren talde buru edo ezagitez, lider gori elkarratuz, Bardet hemen sartu dugu, Buchmann, Igita Kama eta Uitebroek zelen epatutakoak multzonetan ditugu, Damiano Caruso dugu Bareneko eta Mikel Landarekin batera lehian izango den italiara, Dunbar, gogorandu izango duzu ez, topa marrean sartu zela urtengo giroan, azken asteetan berakada egin ondoren, Mas hemen dugu, epatzen duen ez, zoritxarrez kalapaz ez dugu, baina Mas eroketa bere izan ondoren papadiru izango dela, ni konfiantza oso gutxi, eta beste lurra maite duen bain ez, ikusi gano baita Burgosen ere, nola baiteko iman horrek erakarrita azterketak ies egitzion, edo azterketan lehia izateak ies egitzion ez. Beraz hori dira, eta lau operatu behar, eta iman nola galdetzen zuen, Lander, pasako dira hitza, zeitxura hartzen deke multuani. Bueno, nek esango nuke, arratza dukazula, kinera politagatu dela, zalantza asko daudelako, ikusten daudela A pila bat, eta A ez dianak B dia, eta begira, hola, bitxikiren modan esango dizuet, niri boran gehien gustatzen zaidan dela Udebrox, eta iruditzen zait behar bada beak indezakela bueltarik onena, eta B batekin dago. Eta Nikola duda gutxi, hortan behintzat dudarik ez dakat hartuko etela. Eta nik uste Mas hartu ardala derrigor, naizta
naizta gertakari guztiak eta ezagutu, eta horrekari guztiak ezagutu, nik uste, mas hartzeko gala, eta gaina, masek buelta onak egiten ditula beti. Eta hortik aurrera, bueno, eskatza libre, eta ez da, egitor dago, betiko zakur zarra, ez, Daniel Caruso, dakigula, bere mailan ibiliko, ala gutxi gora bera, ez? Caruso bada pixkate gisa horretakoa, ez? Sorpresan ez Caruso... Dieseloak. Top bost. Hori, ez hona eta ez txarrea, horrela, gutxi gora bera. Giroan nahiko ondo, ez? Ez da top bost bat hori ez, bera? Ikuste laugarri entzula. Horrez? Hoi da. Gero egia da, Bahrein. Hoi da laugarren. Bahrein, ez da egita, Bahreinek ez nire itxura... Bahrein. Ez ditola itxura oso honik ematen, bueno, nik uste dartu etekela. Eta Pillo bilo ez aztu, Pillo kenduta, esan bat. Pillo bilo ez aztu, Hor da bilela honen pare. Alemanian ere lehian da bil. Bai. Beste zakur zahar bada bardet, ez? Bueno, hor dago, ere. Adibidez, nik Arensmanekin duda handia dauzkat. Bira, Arensman da bizkat kamna bezala, hauek datoz denak alpezi, bueno, Sunwebetik, ez? Desemetik. Eta Storer bai, dator Desemetik, eta Hirtzi, eta hau denak, ez? Eta ez dakit, gero handikan juten dianean, pixkat quick step faktora ez zote zen gertatzen hau, ez? Eta Arensman aurten, intzun top 10 uste giroan, Arensmanek, baina nahiko giro grisa inda, Zema puntu dut honek turrean, konsultatu egiteke, baina iruditzen zen. Seigarren, mutilak, seigarren giroan, Bai, baina, bueno, distira gabe. Zema puntu intzitun, zagit. Behituko jat. Segi itzaiten, behituko jat bitatzen. Ez hori, eta kamna berdin. Kamna ere, bazirudien atipoa zetorrela, irazituen etapa turrean, zuen dela urte pare bat. Berrende irugita mezortzi puntu. Bueno, hori. Ongi dago. Bai, hartu egiteke. Bueno, baina hortxe, sorpresa handi egirik ez duela emango, ez? Derek G batek puntu gehiago inditu, ez? Eta azkeneko taldean zegoen. Eta Dan Barre, pentsatet askoz gehiago inditula, eta bueno. Baina, bueno, Derek G berriz aipatu ekodako, eta Imanol entzata entzulego entzatzen, baina Derek G bada bueltanetan, Israel ez dago bidatu izan bueltanetan, bale? Izan ezagun, eta Derek G profilaz, ari gara ez da, Lander, isa horretako norbait, ez? Haukitzen dugun. Ni bauzka pare bat, gero komentatuko dut. Areia. Frantziarren bat agian, ez? Bai. Vale. A ber, nik berez, nahiko argi neukan, postezarra bat baino lehen. Segundo bat, eta Dunbar? Oi. Hoi da nire zalantza. Buta. Ez, nik esan barnean, Nik uste dut ondo egiteko moduko bat, Da, talde polita, Aresman, Caruso, nahiko... Bueno, Aresman batez ere Ineoseko bigarren aukera izan daitekelako. Baina, hiru horiek nahiko argi nitun, oain ja, ez dakit, igita ere, baspalditik, deus hola nabarmenez egin gabe, baina etapak, ez dakit irabazi, baina puntuak pilatuko dituela esango nuke. Baina Danbarren zalantza hoain ikusi guala, giroan oso ondo izan, berez giro eta buelta doblatzea nire ustez aukera honena da, Bingegar edo Pogačar bat ezarenean, orduan, kontuz Danbarrekin, Ibilbidea aldetik ere, ojo, ez dakit, topa marrean ibiltzeko ikuste dut. Potxi intzean, giroan amaira aldera, baina. Bai, amaieran bai. Ez que gora hoedanak ere dia, momenturen batean Skairen estrukturatik etorritako ziklista beste talde batea junda. Olakotan gertatzen dena izaten da, ez ibiltzea, olako basilako bat adibidez, ez? Olen borroka omen dago, ez? Quick stepen eta Israelen artean, zibalko fera mateko, ez? Israel, ezin da. Ez, Emirates. Emirates, bai.
Eta, miratzen duzu Zibako ibilbidea, eta esaten zuen, tiponek zein du, zetik aneria borrokatzen tiponen gatik, ez? Danbar pizka berdin. Oskar Zaltarak esan zianean fitxatuko zutela Danbar, Jaikoko masajista esan Danbar, zagit. Eta gero giroan asko ibilizan. Horrek esan nahi du, tipo benetan fina, ala. Osea, nik uste oso garri da, hola, porque gaina Jaiko da talde bat. A ver, gura. Lehen ozen okera gutxi, zitu. Jaiko ez da ezer ibili aurten, zein du Mattheusek aurten, Jaiko da talde bat ez dela ezer ibili. Eta Danbar egin du. Bueno, a ver, bazpara esan hori danik, dakak Simon Yates dakak, eta hor dakak Zana dakak, eta sobrero gitzean itzulia. Eta Filipo Zanak entzun giro, ez? Hori da, Zana. Baina mira, esango dizuet, oso adierazgarria dala, turrean elkarrekin iritsi zenean Adam eta Simon, alegia, Emirates eta Jaiko, nola utzizun atzean Adam Yatesek. Deno dakigunean, etan ona dela Simon. Edo ona dela Simon, beti izan da onena Simon. Eta ikustea nola utzizun azkeneko maldatxo hortan, nezako hori izan zen oso adierazgarria. Oso. Gor duda zikatea, Simon beti izan da onena, Adam inozen izan da baita, zaketea. Izan ja osonak, eta etorri arte fenomeno hauek, klase gehiago agian, Orain gertatzen dena da, ematen du diala pagete batzu, zetrako beti jumbokoak aurretik, eta baina oso nadia, hortan ez dago dudarik. Bueno, ez da garbi geratu den, beraz, zalantzea da ulertzen da Alex Mann da Danbarren artean izan daitekela, egiten ez garbi geratu, bueno, esan dugu zerbait, ez. Igotzen den multzoan. Emanuel Buchmann bat dagoela B batekin. Sí? Emanuel Buchmann dagoela B batekin. Alegia, jende batek hartu dula, Buchmann. Caruso, Lamba, Kamna, Mas, eta ez nik Buchmann. Irazizen itzulia nonituan, orduan. Hori azitzean, no lider no mintzat, ez? Bai. Hore izan, hori da. Igotzen den multzoan, beste Ineos bat, Bernal, Buitrago, Bareneko beste, ondo hileetekena, Karzi, Education Festeko lidera izango dena, pentsatzen Ruben Guerreiro, puntu batzuk eman zituen eta pagarepen lortu zuen, ez? Okezko nahiz turrean, Kelderman, hemen, Jumboko beste editako bat, Kus, datu bezala esan, Kus, 3 handiak liatuko ditula aurtengo denboraldi honetan. Mikel Andamen dugu, doblete honek, turra da ondoren bulten izango da. Eine Rubio, Movistarreko beste igotzale bat, Soler, ueko beste historietako bat, Atila Walter, baita laguntzen izango denaz, Jumboko begia ez, mututa 3 Jumboko ditugu, eta ipatu berri dugun Filipo Zana, Jaikoko Italiako txapelduna, da, ez? Italiako txapelduna zen, edo da, eta da. Bueno, giroan trikolorea zeukan, oain ez da. Giroan, oain ez da izango, ez? Oain ez dut ez. Bueno, etxako talde hau oso zaila da, eta aldi berean esango nizueke, irutzen zaidala daudela punto gutxi talde honetan, ez? Ez balin bada Mikel Landa gatatzen dula txisteratiko la vuelta on xamar bat, ez eta la uste. Ze, claro, gero, hemen hona dianak, Atila Walter, Wilco Kelderman, Sepp Kusarena lanari joaz, irutzen zagaina Sepp Kusek ja, beste itzulietan egin duen, beste itzulietan puntuak inditu Sepp Kusek, puntuak inditu. Irutzen zaita aurten, bueltan ez dela hori gertatuko, harrigarria litzateke, niru talakotan puntuak egitea Sepp Kusek, auskalo. Giro alertuta bukatu zuen, eta gero bitu nola izan Frantziako turrean, Sepp Kus. Ez, hor kontra. Erointzalako. Hoi da, bai. A ber, bueltan. Sepp Kusek gelitzen denan 10ko talde bat, Sepp Kus hor dagoela, eta askotan gelitzen denan 5ko talde bat, askotan Sepp Kus hor dagoela. Ez hori harrigarriena, orduan. Eske Sepp Kus lanari joa, lanari joa, baina eske bosa denean bera dago, eske punta egiten. Claro. Eske alucinantia da. Orduan,
Gero bajo, Ine Rubio, eskala hori ona da, bai, bueno, hartuko eskapada bat, atzen balin badu, ingo du bigarren, hirugarren, vale, nengoa ingo du, bueno, 80 puntu ingo dizu. Bulta osoan, orduan. Baina Movistarren mas izan da, ez da iba, zenbaten jo utziko dioten ez dara egiten, izabantza asko. Bueno, igual, bai, izakit. A ver, más ez dago buelta irazteko, orduan, bueno, Movistarrekoa... Lander, Neko fascista bat, ja, ez? Movistarren horre, guatzen zute Solerren irudiura, ez? Etapa iratzen zikoan, eta... Andorran. Bueno, gustatzen zezkio Movistarri olakoak, ez? Eske, bai, laugarrena dago, eta bosgarrena bat zetorren orduan, behar genuen horre laneako, bai, 10 segundu pendu betzizkion, olako, bueno, berein epopeia horiek. Iruditzen zait, talde zaila dala, ez da egite, Hor, Lander, uste maiak aipamen bat egiten, eta hartutan teoria hori ez, bultonetan, puntu gutxi ongo diren teoria hartuta, nik esangoenik entzulei bai alabai Bernal hartzeko. Bernal? Bai, zuet parete zuten, egitan. Arrazoi, begiratu Bernalen turreko lehengo 10 etapa. Zeneko aurrean ebitizala, zetezu? Ez alderantziz, pentsatu dut. Aurrean, oso aurrean. Ba, gero, nik izta, gero, izan intziotelak edo, zer? Ba, nik uste aizela proba batzu egiten, eta nik uste mutila oso ondo daula ja. Bueno, gero lehertu izan. Ez dakit, baina nik uste mutila ondo daula. Bai, zinentzako, Tomasentzak. Adesman. Nik beti izatute hori, eta landak esan nik generalako dijoala, en fin. Ez dakit, esan er... A ver, nire zentu disparate bat egoiz. Zentu urta, bakatu, berriz zango dute, Lander, hartuta teoria hori, ez da emezte puntu ongo, ez da manera, puntu asko ngela multu eta enuke hartuko, arriskutsua dala. Baina pentsauta, ez da emezte puntu ongo, nik uste Bernal, dutzezet, hartzeko moduko multzuan dagoela. Hori, bakar esan. Go 0 points. Ez da gila. Baina, behitu ze taldelekin di joan Ineos, nik izan dute, Bernal gaina jarraitu dutela ikusten nola bere progresio horrekin ez, zuen zartakoaren ondoren eta bar, nik ikusi gauza interesgarri ikusi dizkiot, igual ez da bueltan ez egiteko, eta igual lehenengo hirugarren etapan dagoeneko 5 minutu galduta ez dakit, getaitekela. Baina, zuek esan dut, ez, Aresman bat bai, baina igual ez da, Tomas ez da egizten bateraino, ez? Bueno, horra datzen dut, eta beste bai... Hor kontua ez da egoitz, hor kontua da... Hauek zerta dijoa zen, ez? Klaro, zuzaiatzen bali mazea, honen artean ailegatzen, gertatu dakizuke, egotea sartzen, 10garren, 11garren, eta hori azkenean, kiniranen ikuspegitik, izatea bizka desastre, ez? Eta aldiz, joten malimazea libre, eta joten malimazea, hori ez, saiatza eta bat iragazten, eta bizkat derek gi, bezalako norbaiten karrera egiten, hor egon daitekera ez, baina zaila egiten zait pentsatzea Bernal ibiliko dela horrela, eskapatan sartzen. Igual bai, ez da ere oso Ineosen estiloa, da, turran indute pizkokekin, ez, eta erabatzun bere etapatxoa, izan daiteke. Baina... Etapa lehian, Lander neko garbietena, Zana hartu berda da. Hori garbietea. Bai, Zana buitrago. Eta gero Nikus hartuko ez. Eta Karzirena, zalantza horrez. Karzi ez dut ikusten, bai. Eta ez dingo den. Eske Karzi... Igual beste urte batean, bai, baina azken boladan, flojo da bi. Irregularra... Eske kontua da jende hon asko da hola. Ja, bai. Eta claro... Baina buelta aurrian ibili da beste urte batzutan, baina ez dakit. Eske Espainiako buelta ez da italeko giroa ez delakoa. Osa, jende hobea, eske, nik uste esan behar degula, jende on gehiago dator, utzi rankinari. Ez, utzi begira, egun abetan, egon da tentazioarekin egiteko hori, utzi rankinaren araberako, bat,
bueltan eta giroan, ez? Ah. Hartu lehenengo 10ak, giroan hartu lehenengo 10ak bueltan, eta egin konparazio bat, zenbat uzi puntu dauden 10 lehenezikon artean, bataren eta bestaren artean, ez? Eta esan asko uzi puntu gehiago daudela, gaur egun Espainiako bueltaren top 10ean, ez? Ez dut egin, ariketa, hitz egiten intuizioz. Baina, klaro, Karfi bezalako norbaitentzat hori azkenan kondena handiegia da. Claro, zertara zoaz, sakapen horroko bat onbatiteko, Okonor bezala 10garren egitera, hori balin bada, tropelaren ikuspegitik, hori da pixka desastre. Azkenan itizkizu, 95 punto. Jarra ezagon, azkarra multza, hemen... Eta barkatu, utziko esaten egoit. Bai. Eta, klaro, ez dugu aztu behar, Espainiako itzulia azten dela loparen kontrako bat egin. Eta zentzu hortan, seku hartzea oso interesante izan diteke. Claro, lehenengo etapa... Seku hartzea, edo Kelderman hartzea, edo Balter hartzea. Hori da, baina, pentsatu, sekusek, sakapen hobeak ingo ditula etapetan, igual interesantena da hartzea sekus. Azkeneko gizona, Jumbon mendian sekus izango da, ez da Kelderman izango, eta Tera Balter ere ez. Auskalo. Ez, gortan ezakatu, ari. Irugarren bulta, irugarren itzuli handia, Irugarren itzuli handia dula, mutila. Batzuk imaginatzen zu, Wilco Kelderman tiraka... Ez, Kelderman, ez te gaipatu, Kelderman ere ziok bainekin da jende honekin hortxe. Kelderman ere ingoek. Zea noiz. Ere ingoek, seguro. Horren orden zegoen Balter igual, zegoen. Ez dakit. Bueno, guazen. Bueno, nik uste torra gola, Bernal, Kuz... Izueta, zego ipatu landa. Ipatu dugu, Ipatu dugu. Ez dena kritikau. Oporreta. Baina, ez, bai o ez? Hartu gana landa o ez? Bueno, eben epure laguntzen bat imazio, bai, ez? Oporretan hileko gara, pentsetu. Baina, bueno. Guazen zegi itzeitea. Zin izango lehen euskalduna, porque puntoak ematekotan, lehen euskaldunan puntua, ez? Oie, Lazkano. Bai. Seguro? Lazkano. Bai, igual, bai. Lazkano. Landa bukako vuelta? Ez. Listo, ez? Ja, nahiko epatu. Bueno, gaur esan dik, generala, igual, bueno, ez, gezura, esan dik. Textual usted, corresponde a asunto que hay Manuel Ikusi Baldimec. No, el equipo me ha ordenado que dispute la general. Hola, Sandy, usted. Vale. O sea, que voy a... No, el equipo me ha pedido... En fin. Landismo. Venga. Oida. Azkaren multza, hemen tximolai, bai, arrazoia lander desegoki, bueno, hola ya kontua. Hablar, Tximulai, Kokar, Dainese, Groves, Erregotz, Molano, Mosca eta Vandenberg. Hiru aukeratu behar dira, Groves, Molano eta Vandenberg eta aipatu behar dira, berriak dirako sartu Dainese, Kokuar dira azken egunetako, egunetan grises jarri ditugunak, pendiente izanik ere, zerrenda ofiziala, eta Mosca ere esango nuke baietz, ondela ez asko jarri dugula, bale? Bai, nego harri duzu, hiru dira? Bai. Azkarrak. Bai. Mosca ez, Mosca ez. El Dainese bat ez, Dainese o Kokar igual, baina. Neri oso harrigarri egiten zetego eta Vandenberg A batekin eta Kokar B batekin. Bueno, igual bai. Baina entzun. Zertatu da. Hondarribiko aeroportuan, enteatu nintzen, berez Juan Magarate topatu nun, eta esantzian, taldeko helburua dela Vandenberrekin maiot berdea lortzea. Bai? Bai. Berez... Lander, non bizi. Egitan, Ez. A ver, nik momentu enten dakat, Dainese, Groves eta Vandenberg. Nik esaten dudana da, harrigarri iten zaidala, Kokar bat egota B batekin eta Vandenberg A batekin. Ze Vandenberg goren ziek ezautzen du. Jenek ezautzu tipo? Bueno, igual izena gustatzen zaio edo
Baina berez, ez da sprinter peto bat, kokar bat bai, baina ez da egit. Pentsatzez puntu desienten gitula, baina bueno, gerokoak. Bere... nik hartu dut. Ni pentsatzen zindu egin goitula. Ja. Frikia zarelako, alegia. Hartza tipo, frikia zarelako, alegia. Beti den egori, ez, atzitu pixkatez ezaguna diana, eta beti saiatzen gea, ez? Nik hartu nuenan, tipo, ez zegoen abatekin, da horren dago abatekin, ze hartatu da. Osa, mesez, idatzi, komentarioetan utzi mesez, Telegramen aipatu, a ver. Vandenberrekin dagoen jaipa. Bueno, bian nahi dia, eta biak bueltara dijoaz. Baina ona, hau da. Onena edo, Marin Vandenberg. Bueno, venga. Eta dainese zeratik lander? Bai, Ni izan dira, baina esan du zimanolak ez, dainese, ez dakit, areto no. Zeba ez? Ni bai, ni guztu baietz, ni manolak esan du lako, Sprinter honen hor da, Karen Groves, dudaria, Bai, eta talde... Eta gero hortikan aurrea, duda. Sprint bideratzaile honenak izango dituela edo, igual Groves alpezinekin, pentsatu dut. Hombre, a ver, argita. Bai, hori bai. Argita, argi. Eta dainese ez zatik ez imanol. A ver, bai, ez, oso azkarra da, baina... Vale, eta beste ipemen bat, ez da buena kirenekin beste lotuta, baina bat zegoen, Gaviria ez joaten nolatan? Nola ikusten duzu, Hain, Gaviria izango zituen aukerak idazteko da Movistar. A ber, ibilbidea ikusita egoitz, 5 aukera pentsatzen izango dituztela, osea... Joder, beste itzule honditan bestela, aprox, osea, ez dakit. Bai, baina ez dakit egutegi alternatibo bat diseinatu duten Gaviriarentzat, edo betiko mentalidad edo Enric Masekin sailkapen orokorra lehiatzea eta Oier Lazkano bat ere lanerako dijoala, ez dakit. Osea, ikusi beharko dugu, Movistar esautzen dugu, eta ez da zer esan. Nik uste, Gaviriaren fitxaketa hasieran, demoraldi hasieran ez dakit izan zen Emir herrietako turrean, irazizula etaparen bat, eta agenda ezizula, Gaviriaren fitxaketa zeona, ez dakit zer, nik esan nun, sprinter bat Movistarren debaklea da. Fitxaketa hori ezin da ondatea. Bolatetan bakarrik dabil, eta askotan egon du da, 300 metrotara esprina jotzen, eta askotan hori. Claro, eske joten zean, giroan zeukan Albert Torres, hori? Bai. Eske zingo ez horregin, eske ezin ezu lehiatu sprint bat, eske ezin ezu pentsatu. Ni oso ona naiz, eta horrean, bueno, desabantaian nago, oso ona naiz, eta Movistaren nola nago, igual etapa irazia, bakatu ez. Eske ez, ematzen desabantaian, ez zela azten, tu. Beste sprinter, bueno, bai. Taldean zegoen beste sprinterra edo izan azkarra, Mas Kanter, taldea utziko du. Bai. Vale, bueno, haipe mentxoan anean ninda. Jarretuko bestela luzatuko Iztalien multzuan 3 aukeratu Rui Costa, aldoro. Gregoire, frase de llegoa. Jesús Herrada, Andreas Kron, Juanpe López, Giro baten zesan mazuna, Lenny Martínez, Rudi Molar, Bauke Molema, Poels, Pool, Stoller, Zeus eta Baukelin. Saiatuko naiz Landerren 3 iztariak asmatzen. A ber, talanta bakarra dukat. Lenny Martínez eta Romain Gregoaren artean. Baina... Oiek biak. Bale, orduan esango ditut. Romain Gregoire, Lenny Martínez eta Michael Stores. Ez. Ez. Max Pool, orduan. Max Pool. Vale. Zergatik. Nik duan talantza bakarra... Ze Michael Storerek irazizuna etapa bueltan zegoen, orain Max Pool dagoen taldean. Orain, garai hartako. Eta Storer ez da bil, orain, ez da bil. Ez, baina azken hilabetetan bai, eta... Bai, Frantziako egutegian eta badabil, eta bueno, ja... Kostiloak inditu. Baina, karo,
baina Gregoarek pixa egiten dio belarrira, ez da berri. Bai, baina entzun, jau, urren urteko taldea lortu du, Tudorrera doa, Suitzako taldera, eta orduan baia eskiatu ostean aberibiltzen dan, ulertzen, ikusiko. Bai, ze, Estorer dikoa? Bai. Horra, arrazoi gutxiago ditzeko. Estorerek grupa mautziko du, Tudorrera juteko. Bai. Bai, ez datuko. Eta kuriosoa da, hori, kuriosoa ikustea dagoela Roman Gregoire B batekin. Ja zituela karrera guztiak azkeneko astetan. Eta agenda bat. Leni Martínez nahi jende ikasidik izango dira, ez? Eta Andreas Kron, bueno, ez dakit, egia ondo egile daitekela, Espainian ikusten nahiko txukun biltza orokorrean. Eta ikusita, ez, loto daukan, bueno, ez dakit, daiteke ez. Igual beste inkonita izango nukena Rui Costarekin, ez dakit, temporaldia ziren zertzen, ez, horste bilen, honen pare irabazi eta irabazi. Eta gutxi gehiago ez. Azken orduko aldaketak ez ezki gustatzen, baina oain bertan, Estorer kendu dut, Romain Gregoire sartzeko. Baina gaur ez tega azken momentuko aldaketa hondik. Baina, bueno. Aldaketa larun batian, garatzaldeko seiretan, hor. Arratxaldeko zeiterritan. Larun batian. Aldaketa horiek ja izaten dira oso kaskarrak normalen. Baukelin, esan genuen, Alander esateban ez zola ikusten, egin dezake zerbait, erakutzitu gauzak, arrasoko izegi dela, bueno. Nik uste baietz, nik dudan naukan, Baukelen eta Max. Hori izan nire duda. Baukelenek egin dezake puntuak. Paize, nik epatzen nizuen, ez? Kina osatzen ari ginean, arkeagendekin nuen uste nuen, eta ez dakit, demerrek izan dituen, aferrak izan ondoren grupamarekin eta talde zaldatuta, baneko gari guztenen izango zela bueltan arkeara mango zuen, baina ez duen eraman, bako linentzat, edo ez, olako txilulentzat aukera politetzen daiteke eruditzen zait, baina, bueno, ez dakit, akaso arkearen gangi fidatzea da, ez dakit. Bokelen da oso gaztea, eta nik uste dagoela pixka definitzeko, eta pixka Jalaberde moduko tipo bat, oso ondo dabil, oso azkara da, oso ondo igotzen da, errojaren kontra izugarri ondo dabil, baina ez dakit turra intzun, oso txarra intzun turra. Turra intzun monek, bai? Turra edo Suizako itzulia, ez egoatzen. Txiki bat. Romandia utzi. Romandia. Bakatu, bai. Paiz nizan emezortzi garren, hori da. Bai, eta Romandia oso kaskarra intzun, eta... Bueno, hogeita urte, lehen itzulia ondia izango da baita, netzako horre zilista dago, Ez da egiten da buelta hontan, dudana. Noiz izango dan, noiz egokituko dan, Bai, Frantzeko egutegian da oso ongi da behi, baina, klar, Frantzeko egutegia, Frantzeko egutegia da. Bueno. Bai, tipoak isto maia daka. Eta, bueno, frantxez gazte guzia ez zela. Dakate jende pila bat oso ona. Eta Gregoire eta Leni Martínez egin nik uste puntak eman dut. Ez dut uste ere bosteun puntu, baina, bueno. Eta Andreas Kron dagoela batekin? Izan daiteke, nik ez dut. Bai. Ez. Nik kosta epatu dituet, Molema ez diruditzen, auskalo. Porque, ez dakit, talekek ez dakit ze asmo izango den. Ez dakit. Ja, Molema, que klasiko txarri Juanpe. Ja. Juanpe, ahora ez dakit ze liderekin, ez dakit, Mosca esprinterra, ez dakit Bernal, Elizonde, ez dakit. Teus baita, Olazkarra. Ez, izugarrizko ez da ingo du. Ni Juanpe pixkat Espainiar eskalador, bigarren mailako Espainiar eskaladore perfil horretakoa da. Cristian Rodríguez, Errada, pixkat hauen tankerakoa. Ez egiten zait tipo bat, menetan tipo eskasa, giro hona intzun,
baina nire ustez tipo eskasa dela, eta honenekin ez dola aguantatzen, eta eskapadatan ere, barin badago jende ona ez dola aguantatzen bai egin. Horian nire sensazioa, Badirudi ez, egitura urrengo urte begira dagoela gehiago, ez ikusten bultako ze taldea eman. Igual, problema orain ere gorriz jatzea ikusten dugu. Bueno, jarri ezagun, espizisten bultuan lau jarri ditugu, tarten hori errazkan euskalduna, Filipo Gana, Kataneo eta Sobrero, agatu zaigu, gure azken momentuan, Jaikok sartu dolako, eta bat aukeratu behar da, jende gehienak Gana aukeratu du, baina hori errazkaren gan ere, konfiantza minimoa dela badago, eta ez dakit, multzo baita errebesatu esango du, Erlojupeko irabazteko favoritoa Gana, baina askatasuna izan da, eta kriston demoraldia egiten ari dela ikusita, nik Lazkano esango nuke, baina, bueno. Movistar txapelduna. Bai. Horten hiru karrera zitu edo lau, eh? Bai, eske kriston motorra. Eta more betan ez irabazi hori zalako. Baita. Eta ordiziko erorikoaren ostean gero arazoak izan zituen. Ordizin nik ikusi larraitzen Ayuso askatzen, Bai. Osea, tipo nedaka motor bat, baina. Bai. Izugarria, Nik hori hartu, ez dakat dudarik, Ganak errojaren kontrakoaz aparte zin, hori da, talde lana berez. Eta errojaren kontra kontuz, zebinge gareta eben epun laude. Claro. Eta hori Tomas bat, ez? Eta berandu dala, baita, erlojepeko berandu dala, ez? Zmarra etapa da... ez lepatu dugu, amarran etapa, berandu da. Bueno, eta Lazkano bat erlojupekoan ere, ojo, irabazteko ez, baina, pentsatzen puntu gehien pilatuko dituena oier Lazkar izango dela, baina, bueno, Movistarrik nola kudeatzen du, olako ziklista bat izatea. Bai bueltan eta bai gero urrengo denboralditan ere. Bestela beste talde batetara jungo da. Nahiko nuke, jongo balitz. Bai, baina, bueno. Bueno, eta maitzeko, hori da, nire esprinter batu gaitu nire izker, Lander, gutzu honetan. Nik azkeneko talde honetan ikustetena da hola jende azkar, desente. Bai, ados. Bai. Adibidez, Milan Menten bat. Bai, Milan Menten dago, Offsetter hor dago ere. Offsetter, bai. Lapeira hori oso azkarra da ere. Zein barkatu? Lapeira. Pol Lapeira, hori da AGBR-koa. En esautzen. Gero Oscar Ronai hori oso eskalabrena, eta gero Hugo Page ere. Jamás Hugo Page. Esprinterna da ere. Intermarxeko nahiko azkarra da. Bai. Nei iruditzen zaitor, aukera horrena igual, azkarro ekartzea dela, Gero Antonio Tiberi. Bai. Antonio Tiberi. Niran diot. Nik, bai guztitut. Eta gero... Edo kontez, Tiberi, bai. Iztariren bat. Bueno, Tiberina gogoan duzu, ez? Horre zakur bat egiro dintzila, eta trek utzi behar izan zuela, eta demoraldi erdian, hori da, Mikel Lanarekin izango dela buelta honetan. Eta zesan behar nuen, Lazkano aipatu dugu, eta ez dago bere mailan, baina nire ustez denboraldi oso nahi du Kajarrualekin, argi Jon Barrenetxe batekin, Iesalitan sartu ezkero, etapa irabaztiko igualez, baina puntuak batzeko ziklista oso nahi iruditzen zait, eta usteet aurten kontratua amaitzen zaiola, non bukatzen duen. Bastante da bile. Hor jende bisegar hartu du baita, pentsatu ez da kaso erlojupeko horretan. Gana ez hartuta kaso konpensatzeko balio du, ez dakit. Zabantzak, bueno. Eta gero, nahi gustatzen zait asko Felix Engelhardt hori. Jaikokoa. Zeba. Gaztela La Manchan irabazizun.
nahiko azkarra. Gerben Tixen ere, Intermarxeko beste gizon azkar bat. Ni hori Felixen dejatu hori guztien zait. Jumbok taldekako sailkapena irabazizkero Tratnik bat. Pentsatzen gezin izan berrola. Eta gero, eskala horretan, Buxar, Caicedo, dago hor dago ere Laporte ere. Laporte ez nola da. Latur. Burgoseko Pelaio Sánchez, nahiko igotza jarina, ez dakit nola biliko dan Burgos aurtean, baina bueno, hoen ikusi dut. Bendera mere hemen ziok, Bai. Sepúlveda. Sepúlveda, antxin. Sepúlveda kalten gara. Bueno, eta beste... Bai. Espainian. Ez gustatzen Landerri bat ere, baina Javier Romo, astanako txirundaria hemen da baita. Bai, Burgosen karrera hona intzun, baina ezeten ikusten da beretzako terreno asko dago. Da pixkat, Olierren estiloko pista bat. Oso ondo da, terreno guztietan, baina gero. Ezin tokitan, hautsi ezakela taldea, ezin tokitan jundaitegela. Cortina ez du gaipatu, barkatu. Nor? Iban García Cortina. Ja, bueno. Eta nire asko gustatzen zikista da, Dorian Godon. Nire gustatzen hori gaina azkarra da, baina bolta hontan zeukere ukiko guten hauek, nun eta nola, Ja. Bueno, Pirroiela nahi dut eskapatan egitzeko tipo bat, Ez da, Baina Total Energiesek ez, babesten du baita, ez bulta berz. Bai, baita. Bueno, zer egina esango dute beti ere. Bueno, ondo ditzen bazazue mentxe utziko nuke, nik nahiko luzatu garela. Gogoratu nahi zuet guztioi EPEA, Ginea Presitateko EPEA, larun batoetan, arrazatako zazpietan amaituko dela, Bartzelonan abietuko den tala barlojopeko horrekin batera. Baita ere gogoratu nahi zuet, Laboral Kutxa babesten duela itzuli hau, azkena izango da urte denboraldi honetan. Eta, bueno, hor parte hartzera gobientzen dituztet, sariak izango dilako, eta, babesleari ez, gutzeratxo bat emateko, eta ez nuke gutzine podcasta aipatu gabe, munduko txapelketa pasa genituen, eta denboralde maitzeko noski, 3 aste hauek ez botanekin pasako ditugula, baina ondoren izango dugula, buelta amaitu horretik emakumeen romandiako turra, irailean 15-tik 17, eta hor izango dugula, azken lasterketa hori ja urrian barrenatuta, monumento hori ez, Lombardiako klasikoa, eta horren bestez, aurtengo denboraldia maitutzat emango duela tropela, behar gorrengo urteari begira, beraz, jakit izan dudana, larun bat aritartean buelta, larun gutxa bastan lasterketa izango dela, eta gaur beste bik edatuko zaizkigula emakumezkoen bat, romandiako turra aipatuko dena, zandagoa bueltaki batera maituko dena, 3 guretan zehar izango dena, eta Lombardiako klasiko hori. Zer dutzi badu, mutilak, aipatu lasei? Ez hori. Urteko zelkapena jokoan dago. Eta, puntua asko buelta honetan ere. Hori, etxeko lanakin dituzenak, beste hori ez dago gotere gine. Nik ez da, lasai. Egoitz hor dago, horrean. Bai. Fin. Ea uste nion, dakigu norbaiten aurretik amaitzeko ez da. Primera mutia, eskerrik asko entzule guztia igor izateagatik, espero gusturatu duzuela audio hau, eta aurrekoan ere, sorte igoren nola ez, bueltari begira eta gainitzeko legete begira, eta laster delkat entzungo ikusi gara lakoan. Ondo segi? Oke, Gabon.